Ja bukatzeko, edo eskertu etorri zeaten guztioi, izango dugu detalle bat ere bai, Nuria Cortés, Kataluniatik induen aleginagatik, berentzako badugu detalle bat, eta gure aldetik, ustez, bete degula helburuak, orain ebaluazioa ikusi behar dugu, eta horren araberan gure asmoa izango litzake, beste urrengo udazkenean, beste saio bat iteko. Berriro eskertu. Mertxe Mugikari ere aekako eritza pasatu, eta bengo diogu orduan ikurra hori eskaini Nuriari. Mertxe? Bueno, egunon. Saiatuko nahi sekula tanto hitz egiten, eta labur egingo duz, nire itzaldia baino hobeto pintzuak eta hori. Bueno, lehenengo eta behin, eskerrik asko, gaurko goiza, erabakitu zuenak gaurko goiza hemen ekitaldi honetan emotea, ez? Nik uste dugu goiza emankorra izan dela eta gainera inongo zalantza barik. Goiza hasi dugu, 6 enpresa gorazarrea ero egiten, nik uste dugu gainera horiek merezi zutela eta aprobetxatuko du baita ere aekaren izenean eskerrak ematea, beraiek izan zirelako bide hau zabaldu zutenok, edo zutenek, guk hortik gauza asko ikasi ditugu, eta aintzindariak izan ziren neurrian, berriro eskerrik asko aekaren izenean. 23 hitzaldi entzuteko aukera izan dugu, batzuk hizkuntzaren kudeaketan ingurukoak izan dira, beste batzuk praktika honenen inguruan, eta beste batzuk produktuen gainean. Baina nik azpimarratuko nuke guztiek euskara izan dutela ardatz. Eta gero gainera, goizean zehar behintzen ni egon zen hitzaldietan asko entzun da bezeroa, kalitatea, balore erantzia, adierazleak, enpresa, eta hori, euskalgintzatik etorri garenok eta hortik, eta enpresa garen neurrian, ni benetan gero eta gehiago postenaz olako hitzak entzuten nolabait euskarak esparru sozioekonomikoak ero irabazten ari dalako ukazina delako, ez? Gero gainera ikusten dugu gizarte hau, apurka besterik azpada ere, euskaldunagoa bihurtzen ari dela, eta enpresak horretaz konturatu direla, eta gaurko lelo hartuta, dagokien erantzukizun soziala hartzen ari direla, beste esparru batzutan hartzen diren moduen. Eta hizkuntza bakarrean lan egitetik, eleaniztasunera pausoa ematen ari delako. Eta aniztasun zaten dudanean, nik euskera hartzen dut zera. Eta gaurko bigarren mintegi honek ere eman beharrekoa, ni neuk ideia batzuk gure eguneroko lanean esartzeko modukoak hartu ditut, beraz horregatik bakarrik ere oso importantea. Nik bideo horretatik jarraitzea eskatzen diot IELTS-eri, uste dut aportazioa sekulakoa egiten duelako, eta berrestea, aekatik behin baino gehiagotan esaten duguna euskararen normalizazioan aurrera egiten nahi badugu, ezinbestean elkarlanean lan egin behar dugula. Kasu honetan, IMC-arekin guk elkarlana abian daukagu dela urte batzuk, eta hirugarren mintegia egiten duzuenean ere, hemen izango garela. Eta eskerrik asko Nuriari, eskerrik asko bereziki aizeko lankidei, uste dut, ondo egitako lanak, merezi duela, zorionak ematea eta eskerrik ematea. Eta besterik ez. Nuriari eskeniko diogu ikurrau, induen aleginagatik. Gracias.